Zazpigarren gaien ariketa honetan, boten dizkigute, lehenengo gaia 17 eta bosgarrena 9 direla. Bai? Eta eskatzen dugute kalkulatzea esi hogei, hau da, lehenengo hogei gaien batura. Datuak kopetuta, ditugu lehenengo gaia 17, bosgarren gaia 9. Esi hogei. Esi hogei, eratzeko tamen formula hemen azpian, esi hogei izango da. Lehenengo gaia, gehi, hogeigarren gaia, bider hogei, zati bi. Orduan, lehenengo gauza izango da, kalkulatzea zen bada, hogeigarren gaia, ze hogei. Horretarako, bakigu dala, lehenengoa, gehi, 19 aldiz, 19 bider D. D ez daukagu. Zeran kalkulatuko dugu D? Bi hauekin. Bale? Ikusi zein duten? Jakiteko nondik hasi? Lehenengo batura eskatzen digute. Batura kalkulatzeko behar diren gauzak hemen agertzen dira. Lehenengo gaia badaukagu, hogeigarren gaia ez daukagu. Beraz, hogeigarren gaia kalkulatu behar izango dugu. Hogeigarren gaia kalkulatzeko beharrezko direzen datuak hemen daoz. Hau da, lehenengo gaia ezagutzen dugu, baina D ez. Beraz, D kalkulatu behar izango dugu emondako datu biekin. Lehenengotik bosgarrenera ailegatzeko 1, 2, 3, 4 pausu emon ditugu. 4 horiek ataratzen dira C1, 5, ken bat, dira 4 salto. Hau da, lekuen arteko kenketa eginez, kalkulatzen dugu zenbat salto, zenbat pausu emon ditugu. Orduan, distantzia hau, -8, bederatzi eta 17 artean, 17-rik ken 8 diogu nahi gatzeko. Hori 4 pausutan emon duguz, beraz, D, -2 izan behar da. Ikusi zuen, logika baino ez dutela erabili. A1, C1, C5-era llegatzeko 4 pausu. 4 pausu horietan, -8 distantzia egin behar dugu. Beraz, pausu bakoitzean, -2 izan behar da. Badago formularen bat edo? Bai. D, beti kalkulatzen da, bi gaien arteko kenketa eginez, edo zein bi gai, zati, euren lekuen arteko kenketa eginez. Bosgarren gaia, ken, lehenengo gaia, zati, bosken bat. Orduan, geratzen da, bederatzi, ken 17, zati 4, hau da, -8, zati 4, -2. Beraz, metodo biak alditugu erabili. Ben kalkulatu -2 dala D, etorten garona, eta idazten dugu zindan C hogei. Lehenengo gaia 17. Gehi 19 bider -2. Hau da, 17 ken 38. Horrengo da, -21. Kontuz, minus ikurrekin. Ez jan, ez harri itzen dugu genketa bat, baina gero positibo ipintzen dugu, kontuz horrekin. Eta orain, C hogei, baturaren formula bat jarriko dugu. C1, 17. Gehi, C hogei, -21. Bider hogei, zati bi. Hau da, 17 ken 21, da, -4, bai? Bider hogei, zati bi, hau da, -2.